zaienen mendiguntzaren entzuz. Zergatik dauzkate arkaitza gailunetan? Haizeak eramaten dituen haziak eta lurrak ez dutelako lortu arkaitzetan geratzea eta landarean hartzea. Baita ere, haizeak izotzak eta euriak ez duelako lortu arkaitzetan segitea. Gure. Pusketak edo plaka handiak elkar jota. Plaka horien azpian magma izeneko kapa bat dago eta ez da gogorra ere. Horren gainean mugitzen dira plakak eta talka edo txoke handiak egiten dituzte. Eta nola sortu dira? Zergatik dira, baina handiak egiten dituztela. Munduko mundikaltuenak Himalaya mundikaltean daude. Plaka handiak egin zuten duela Indiako eta Errusia. Oraindik ere mugitzen ari dira. Urtean goz hartu dira. Himalaiako mendiak zatireten nola sortu diazu mendik? Mendiak ditzela baina barrutik ditzatuta daude eta magma edo lurrazpiko sua atera daiteke bertatik. Beti dagoenik dago sua lurrazpian. Guztiak Himalaya eta Karakorum nabikatzetan daude. Nepal deitzean Asiako herrialde batean, da Tibet deitzean Txinako provintzia autonomoan. Hauek dira nola sortzen dira. Ere, 8.000 metro, Javis 8.000 metro, Kantxekun batu, dira, reportaje, Ilotxo 8.506 metro, Makalu 8.990 metro, Aroa, Txoiu 8.900 bat, Taulagiri 8.000 Oslo 8.190 Kapar bat 8.790 Anapurna 8.090 metro. Gaxekun bat 8.090 Brapi 8.097 Gaxekun bi 8.055 metro. Gaxaparnak 8.055 metro. Mendi hauek egon zituen lehen izakiak enormesuna Italiara izan zen. 1986ko urriaren 16. Edurne pasaban mendizale Tolosara izan zen geldibukiak egon zituen lehen emakume. Asia dagoen mendikatea da. Mendebaldetik ekialdera 2006 kilometro ditu eta iparraldetik hegoaldera 390 kilometro dituen arkuak egiten ditu. Txina, Nepal, Tibet
zein beraien. Mendikate bat, Himalaia hango zati bat, mendikate batzuk Kasenbru bi, Kasenbru bat, Loatzi, eta Kabi. Hamar gailurik, mila metrotik gora. Hauek dira munduko mendikatuena. Everest, 8.888. Kabi, 8.811. Erdialdeko Asian dago eskatuta ez gabea da. Bertako lurpenenak Himalaian kokatuta daude. Bertan dago Everest, munduko mendirik garaiena. 8.888 metroa. Tibet eta India ditu bere mugakin. Hiriburua eta hiri handiena Kathmandu. Nepal zuzkin baten itxura dauka altueraz nabarmen jaisten du. 8.000 metrotik 250 metroko landaretara. Nire lurra gainera batzua direla. Oso zela da errepideak egin. Herri desberdinen arteko harremanak zela da. Familia gehienak nekazariak dira eta bailara estuak daude lurreraino txikiak. Han terrazak egiten dituzte eta lurra oso baztertuta dago. Ez da emankorra eta gosea pasatzeko arriskuan bizi dira ia beti. Aurrak 8 urtetik aurrera lanean hasten dira eta ezkontzak handik gutxira izaten dira. Nepalin kultura, erlijio eta hizkuntza desberdineko talde elkar bizi dira. Gehienak Kathmandu hirian eta inguruan bizi dira. Munduan bakarra da bandera laukia ez duena. Nepaleko bandera. Vale, pasa. Kanpineko dendak, mantak, janari, bertan guzti ematen behar. Eta xerpa kontratatzen du. Xerpak arda bizkarrearen bat ditu. Sama handi garraiatzen dute. Xerpak Himalaiako mendi dira. Pasa. Kultura xerpa jaio diren esteko izenak deitzen dira. Gaur egun 180.000 xerpa daude gutxi gora behar. Leku bat arriba da 2.500 metro baino gehiago ditu. 3.000 metrotik gora azkazu mundu gara. Gaixotu iten dira. Geroz da atuera diago, geroz da gutxia. 5.000 metrotik gora arazo gara oso ondo prestatuta egon behar. Arnasaren bidez ez da nahiko iristen zeudetan. Orduan arnaz
Vale, pasa, venga. Afrika mundial, oraindik beste kontinentetako mendi altuenak. Venga. Afrikan, Kilimanjaro, Turkia, Deitu, zortziren. 725 metro. Tanzanian da eta 300 mendiko osatzen. Vale. Hego Amerikanako gaua mundialtzen. 6.999 metroko altuera eta Argentina da. Ipar Amerikan merezimakin lehi da garaina. 6.194 metro ditunta. Alaskako mendikatean dago. Asian Everest. Dakar. Europan da garaiena da. 4.800 urteetan. Biztanita jotzen da. Ozeania punka jaia da altuena. 5.029 metro da. Guinness herrian dago. Antartikan Vinson da altuena. 4.097 metro ditu. Ego poloan dago. Tenerife, Islandago, 3.018 metroko sumendia da. Espainiako mendi altuena da. Euskal Herriak 3. maia 2026. Zer da? Vale. Ya está, bukatu da. Zondo. Bai, galdera bat, eman diapositiba bat tokatzea. Zer? Ez eske, hitz bat ikusi da, ez da izan da. Atzean? Bai. Hortikan. Teklabatik eman. Teklabatik ez dakit. Hola? Eman beste bat. Beste bat? No, zuk esan, Ginea, zer da? Hau da, Ginea berria. Hau da. Mendia da punka jaian. Eta Ginea berria da, ez dakit algo estatu bat edo irla bat. Australian edo... Zer? Aurretik... Hau zer da? Pentsatzen dugu hau da, hemen pixkat eskautena izotza da, elurraka izotza orduan. Pentsatzen dugu hau hemengo gailurtxo etako badala, Vinson, ez dakit guen. Hola. Eta galderak egin, a ber. Batzkazue galderak? Aholko itxikan ikusi. Beraiek, bai? Zuek ez dakit. Bera, saiez leho. Bera, oso kuriosoa da. Zeinek esango dien? Esan. Esan amez. Zein da Nepalen kolore favorita edo importanteena? Esan da? Gorrida. Gorrilla. Urdinak zesan nahi du? Urdinak esan nahi da pakia. Pakia. Eta amendaren hauek eski ilargi eta izarrak planetatik oso gertu dualetak. Beraiek dira gertuna bizi dienak planeta guztien. Euskitik, izarretatik eta ilargitik. Altuerangatik, ez da? Eta hauek esan zer dien? Errezatzeko dira. Bai. Eta zurtu batzatu ego dira. Eta ero, aiziek
haizea dauleko jartzen dituzte, otoitzak zabaltzeko munduan zehar.